Imagínate ir a un concierto y llorar con estas palabras. Badira hizkuntzak liburuetan bizi direnak, eta badira hizkuntzak bihotzetan bizi direnak. Batzuk ez dira ikasten, herentzian jasotzen dira. Gurea, sukaldeko su baxuan jaso genuen, ia xuxurlan. Aitonaren ahotsean, amaren hitzetan. Garai batean, lasai hitz egiten zen hizkuntza hau. Baina etorri ziren urte ilunak. Isiltasuna. Hubo años, no hace tantos años, en los que el euskera estuvo prohibido, perseguido, castigado. Callad, háblame en cristiano. Eta askok pentsatu zuten, enbor zahar bat bezala puskatuko zutela. Baina aizkolariak badaki, enborra ez dela kolpe bakarrean hausten. Herri batek sustraiak dituelako, memoria duelako. Eta zuhaitz horretatik sua pizten hasi ginen. Nuestra lengua no se rinde, se esconde en cada sonrisa y vuelve cada vez que alguien dice eskerrik asko. Enbor horietatik piztu genuen suak argitzen jarraitzen du. Eta begira non gauden orain, milaka pertsona, herrialde bat sentitzeko moduan. Gaur gauean, kolpe horien oihartzuna entzungo da. Madrilen, euskaraz. Bagare, bagera, bagire, bagara. Ongi etorri. Jo, eske malkoak inta dana. El Sarmientok prestatutakoa eromen bat izan da. Euskal festa paregabe bat. Mila esker Itziar Aranbururen hitz goxo hauez gain, Alaitz eta Maider, Hertzainak, Sorotan Bele, eta gure kulturako horrenbeste artista halako kontzertua ahaz ezin baten batzeagatik. Itzela izan da, zuek ikusi al dituzue, eh? Idatzi komentariotan. Aio!